nahi musikak emateit felixidadi ez, o postasun bat, o ilusio bat, subidoi handi bat. Ezingo nuke bizi momentu honetan musikarik barik uste dut inoiz. Orduen emoten dozte bizixe, berez. Musikari lotuta egon naiz bizitza osoan, esplizituki izan ez bada ere eta beti egon da nigandik oso gertu edo barruan. Musikaren bidez arte forma guztiekin bezala suposatzen dut. Kapasa naiz espresatzeko barruan dakadana eta nire momentu desberdinak plasmatzeko kanta batean o melodia batean orduan. Niretzako askatasuna bezala da musika. Askotan gutaldian neska asko geha eta komentatzen dugu behin hilotzezeala publikoak zure lana baloratzen dunetik ere zu baloratzen zaitu ez, eta hor inseguridade horietan edo emakumeok gure hezkuntzagatik ditugun inseguridade horiek azaleratzen direnean aurre egiteko dana kontziente gea egin behar izan degula empoderamiento prozesu bat edo bai refleksio bat seguridadez aurre egiteko eta ez garrantzirik emateko jendiak ze pentsatuko gutaz, ez? Arro egoteko iten deunaz, pentsatu gabe horren beste jendiak gutaz esango duna. Hasi nintzenean, 7 pertsonen babesarekin hasi nintzen eta ez nintzen maila protagonista batean hasi. Eta gaur egun ere nire taldeko proiektuan ez daukat paper protagonista bat. Orduan, horrek daukan eragina niretzat da, babestuago sentitzen naizela eta kamuflatuago, ez? Azkenean, nire akatsek ez daukatela hainbesteko erreperkusioa hori sentitu dezaket taldean nagonean. Alde batetik bildurrez o lotzauta edo ze imagen emangoten ze pentsakon jendiek, eta beste momentu batzutan dana pasatzatenin, dana estazatenin, orduan ni naiz eta disfrutatzen momentua. Jakin badakit, igual nire taldeko mutilek jasoko ez dituen kritikak ni jasoko ditutela. Badakit baitaren nerekin ez dila fijauko bakarriken bajuen nola jotzeten, baizik eta nola nijun jantzita, zeio kolore hauketen, nolako naizen orduan horretanak eta izuna da inseguridade batzuk sortu ez, eta autoexigentzi mailire askoz altu hau eukiarazte izu. Nahiko bastante eroso egotenaz, naiz eta badan egixe, kasu batzutan bai sentidu dutela pixkat paniko hori jentien errespetu faltan aldetik ez badauz isilik, berbetan badabiz, ez badakizu ondo zer dabilen pasatzen, konzentrazio galtzen badozu, momentu hori oso deserosua izaten da. Agian nire bizitzan ez zait inoiz gustatu zentrua izatea, protagonista izatea, nik ez ditut eraman dinamika batzuk nun izan naizen liderra edo gustatu zaidan bereziki agertzea edo nire presentzia besteengan nabaritzea. Orduan bilatu behar detela konplizidade bat beste jendearekiko ez nagolako nire buruz guztiz seguru edo konfiantza falta. Ni eszenatoki batera igo nintzenean, igual ez nintzen inkontziente zenbat gauza zuen horren artean eta zenbat ziren, ze gutxi ziren kasualidadea eta zenbat ziren eraikuntza sozialen eragina gertatzen direnak, ez? Orduan, uste dut, gauzaik identifikatu ditu dela behin sartu naizela. Eszenatoki batera emakume moduen igotzen zaren momentuen, dekozula epai bat musikala, epai bat zelan egin duzu zentzure gauzak, eta beste bat beti sexuala, beti dau, beti. Ez dago inporta, nor zaren, zelako esaren, neskie basa, epai sexuala egongo da, fijo. Bai zelan soiezen jantzile, bai zeba soiezen olan jantzile, edo eskotelarregi badekozu, edo gitxiegi badekozu, goni laburre gixe bada, luze gixe bada, edo zer gaitik egongo da epai bat, nun usteoten nire taldekide mutilek ez da biela beti bizitzen hori. Kontzertu baten ondoren, nire ustetan oso ondo nitzela, eta hori goraipa berrien, goraipat esan azan, nire taldeko abeslaie oso ondo akompainatu eta zikula bere rubila bajistataz.
Eta, bueno, ez dakit hori izan importantiena komentatzeko, ez? Ordu terdi jo ondoren, Rubi naizela bai dano dakigu. Baina, aparte nire atzien, bateri kalbo bate bazeuen, eta hori etzen gora ipau. Behin baino gehiagotan gertatu zaidan anekdota bat izan dela, pentsatu dutela taldekoren baten bikotea izango nintzela. Eta gero hartu benetan musikaria nintzela eta sorpresa eraman, ez? Zergatik? Eszenatoki baten inguruan mugitzen den jende guztia gizonezkoa delako. Orduan, inertziaz pentsatuko duzu talde bateko partaideak iristen diren momentuan, denak mutilak izango direla, nahi gabe pentsatuko duzu. Eta neskaren bat ikusten baduzu, sorpresa hartatuko duzu edo pentsatuko duzu norbaiten bikotea izango dela. Nik einbide izan dutena da bai ulertu, eskubide asko dekoguzela, dekogula eskubide egoteko eszenatoki baten eta egoteko fea, dekogula eskubide egoteko eszenatoki baten eta egoteko guapa, dekogula eskubide egoteko eszenatoki baten eta ez jotzeko gitarra superrondo, eta dekogula eskubide egoteko eszenatoki baten eta egoteko lasai. Asko ditzen du atentzioa, aparte neska gehala igual garrantzia edo aurrian gaudenak, taldean 7 eta 5 neska eta 2 mutil. Eta esango nuke, ez da egon, ez da kontzertu bat edo ia ez da kontzertu bat, ez da egon komentario bat gogorarazten diguna hori neska asko gehala eta hori arraroa dela, ez? Eta gero, hortaz aparte daude komentarioak, igual teknikoak beti zerbait behar badute, beti hitz egingo dute taldeko mutilakin, hurbiltzen dira lehenago, edo entzuten dugu, que ahora pruebe las chicas de moda, edo dituzu komentarioak denbora guztian gogoraraztik zutena zu emakumea zea, eta musikaria zea bai, baina lehenago emakumea eta hori baloratuko dugu denbora guztian, edo egingo dugu tratu desberdin bat, hala dalako, ez? Nola aiau naizen nahon puntura baizen. Lana da azkenin, ez? Osea, nik ez dauket, neskizetatik ez dauket preferentzi bat. Neskizetatik ez dibe lehengo 2 probak pasatzen eta finalea jatzen naiz. Osea, direktamente, danak bezala, inditut proba bat, beste bat, ikasi berri ditzen ditut kantuek, faiatze aldin maet, esan ningo ibe, nahi ez dibe barkatzen ezerren eski naizelako. Orduan, berez, hemen nago, lanine hona naizelako, eta nik uste merezi delako. Badakitena da pilo bat neska musikari dauzela, eszenatokitik kanpo, eta derrepente eszenatokixetan ez dauzela inbeste. Eta zer pasatzen den bitarte horretan, enaz jarri bere zolan hausnartzera, baina bai uste dut, pentsatzen hasile, zenbat talde dauezen mutilez osatute, geratzen dienak lokaletan ensaiatzeko, nahi da bielako, eta jendabe nahi da biena aldabien moduen, eta daukie gaitasune eta balorie urtetzeko asteburu baten eta ondoko gaztetxien. Eta egin dabe, zenbat taldea patadas dauz hori jendabienak mutilenak. Neskenak nik ez dut ikusi bat bez. Igual dauz, nik ez dut ikusi bat bez. Fijauna ze behin personatek esan sosten, aber zenbat taldetan ikusi oten mutila bezlarixe txarto abesten. Asko, pilo bat. Aber ze taldetan ikusi oten neska bat txarto abesten. Ez dut ikusi, sekula. Bai, nik uste euskal musiki hondiken oso tradizionala gehala. Raru ite zaigu, ikustie igual neska bat mai baten atzien, horrek txokaitegu. Orduan, alde hortatiken ez tegu batea aurrera pausoekin. Dauzkagu estilo asko gaindikan ez direnak jorratu hemen, eta jarraitzen dugu talde punkiak egiten, ez dakit eredu horiek reproduzitzen, ez? Eta horrek zer dakar baita ere, ez daukagula garai hortako erreferente femenino handirik edo musika egiteko era femeninoago bat. Orduan horrek bultatzen gaitu patroi horiek errepikatzera. Eta pentsatzen ez dela kasualidadea baita ere, dauden punk talde femeninoek baita ere hortara jotzea, ez? Maskulinizatzera eszena hortan sartzeko. Eta egonaz, talde handixekin egin dutenien kolaborazioak eta bar, egonazenien aurekin lanien, ni topaunaz, 15 mutil, eta ni lanien leku baten. Eta konturatu naz, hori dela normala, arrunta. Eta konturatu naz, heltzen zanien punto bat, nun neska bat agertzen zan, neska hori normalin esala izeten musikarixe edo esan izeten lanien ebilen norbait. Eta
deseroso sentidu izenaz. Kasu askotan, saiatu naixen sartzen mundu maskulino baten eta super nahi barik jarrera maskulino ekartzen dozuz, konturatu barik, helburue benetako ez dela hori, helburue dela lortzie helburu ez sexista bat, feminista bat, zati femeninu eta maskulino berdin lan dute. Onak gehalako. Ez neskina izelako leku bat euki berdet. Nik uste direkto hasi berdeuna da taldiek heterogeneuek iden. Horren beste mutil daudek, eske zenbat alde bilako ditut neskakin. Irakurri neban Belakoko Krisek idatzi eban artikulu bat, eta iruditzen jata oso artikulu ona dela, eta oso ondo dauela idatzile gainera. Eta berak esate ban, ez? Bera ez dela igotzen estenatokire, aldarrikatzen eskie dela, edo aldarrikatzen ez dakiz zer, edo zer. Bera ez dela igotzen aldarrikapen bat aikera estenatokire. Igotzen dela musikari bat lez. Eta berak nahi da bela izen tratau musikari bat lez, bat geixau. Eta egixe da, generuek ez duzula inungo gaitasun musikalik emoten. Doiela gauza bat, aparte dana. Orduen, ni neu deituko banin dute nunbaitera jueteko jotzen. Da jakingo banu, dala, neskak falta jaku ezelako. Ni neu minduko nintzen eta ustoten nintzela joengo. Emakumeak, eta emakumea zara, eta ez dela emakume gizon bakarrik, baizik eta ez geranak sartzen, edo ez degunak enkasilatuak izan nahi, estandar horietan aske sentituko geran gune horiek, eta hori adibidez Donostin gertatzen da ez, guardetxearekin. Ze, bai, transformatu behar dira beste guneak, baina bitartean, eraiki ditzagun gune batzuk nun seguro izango gerala askeak. Neskak geuk ez baldin badeu estena jo batea ez baldin gehiotzen konfiantza danakin, ez baldin magea aurrera tiratzen, eske guri ez digu eleku balagako, o ez digu esango, venga ba, hartu bajue porque neska gutxi zazte. Ba ez, geuk intenta berdeu. Eta jakin berdeu merezi deula bai orgoien egotie behaie bezala. Referentzia hori duintasunez eraman jakinik beharrezkoa dela zu horregotia eta seguro egotea eta izatea eredu bat urrengo generazioetan igual neska bati ez kostatzeko hainbeste bere etxetik ateratzea, estenatoki batera kantatzea eta ez planteatu behar izatea milioi bat aldiz ea indezakeen nahikoa dan, baditulako referente emakumeak segurtasun ez egiten dutela, esaten dutan iztegatuko. Nik uste emakumeentzako baliagarria hasiera batien izan aldula apoioko gune bat sentitzie ez, igual emakume zingura eta baldin manao eta danok egora igualin baldin magaude lotza gutxi jokin joko naiz gora, baina hori hasiera bat bakarriken izango zen. Igual hori da pauso bat ikusteko zeure hor goien egon aldezula. Gero hor die, sartu bertzea baitare beste munduen erten berdezu zure gune seguru hortatiken. Gentiari gaztetatik edo musikari sei neskei urtetzeko, hartzeko holtzak, eske urtetzeko. Eta kontzientzia hori da gentie, segaitik egin dozun epai diferente bat, neska bat bada eta mutil bat bada estenatoki baten gainen dauena. Zeba. Eta ja behin hori apurtzen danien, neskak atrebitzen diren urtetzera, ze publiko agradablea daukia urtetzeko, urtengo die pilo bat. Ze dauz pilo bat eta zain, urtetzeko zain, eske pilo bat. Eskolatan emateien txarlak, musika ematean inez, gaur egungo musika. Eta ertetzeie, mutilezko imagenak. Ba ez, nik uste txarlak eman aldila, emakumiek eskola horieta eman, erakutzi umi txikitatiken, noela behaiek horreun aldien. Ez da inundik inora bez lortu bihar dana, aukitzie bi festival desberdin generoen arabera, baina igual bada modu bat animatzeko, neska horrek danei, aldiela urten, eta aldabiela urten horra gora eta txarto jo, zeo zer, eta akats bat egin, da ez dela pasatzen ez ebez, ezke mutilek egin dabe ze permititzen jakue aukitzia akats bat, baina neska bat ies hainbeste. Orduan erakutzi behar jakue asko garela, eta asko garela neskak nahi dugunak urten eta urtetzen garenak, eta asko dienak mutilek, ez dutzela inportasun neska edo mutilezaren eta nahi dabenak surtetzie. Bai gustatuko litzaiake jutea, gaur egun, lehenengo fila batera, eta aske bizitzea musika hori. Eta gaur egun bat ez faktible ikusten. Baita ere, sorkuntza aldetik oso gutxi dira emakumeek sortzen dituzten abestien letrak. Orduan nik baina baritzen dut utxune bat, emakume baten bizipenak ez daudela plazaratuta, ez?
idazten diren gauza guztiak mutil batengandik irten dira. Eta mutil batek ez du bizi emakume batek, mutil batek ez du bizi neska batek bizi izan duen iguala, ez? Orduan, ez dauka neska baten esperientzia hori kontatzeko. Eta neska baten esperientziatik ateratako gauzak ez ditugu holtza batean ikusten. Eta espreski bilatu nituen musika sortzen duten emakumeak. Eta orduan, nire datu base pertsonal hori sortu nun bere garaian, eta pentsatzen dut behar nuelako ikustea emakumeak musika sortzen. Bestela oso bakarrik sentituko nintzalako. Esan dut, egia da fijatzen naizen taldeetan, emakumeetan fijatzen naizela, ze horietan ikusten dut, igual nik bilatzen duten, segurtasun hori ez, ikuste ditu beraiek, esaten hau da ez, horregatik uste dut importantea dela ere gu ere egote estenan, ze beste norbaitek igual ikusiko gaitugu, eta sentituko da seguro bere egiteko. Belakoko krisek testu horretan aipatzeban, galdetzen dozkoen nien neskei referentiei buruz, aipatzen duguzela normalien indiferentemente neskak eta mutilek. Baina normalien neskak ez dauzela mutilen referentien zerrandetan. Jaio geran lekuan jaiotzeagatik, ja privilegio bat daukagula, ez? Zuriak izateagatik privilegio bat daukagu. Eta gizonen kasuan gizona izateagatik, gizonea izate gutxak privilegio asko ematen dizkiela. Eta guk emakume izateagatik bakarrik galtzen ditugu. Orduan, zer gertatzen da eszenan? Zergatik ez gera iritsi gu, denak genero bereizketarik ez badago, zergatik ez gera iritsi holtza zapaltzera. Nik usteot, musikak, arteak, kulturak eta bar, estekola generorik. Esteko, berez naturalki esteko. Panoramak, badeko. Zoritxarrez, badeko. Eta berez, ez da naturala. Normala igual bada, ontxe bertan bizi garen horretan arruntena dalako hori, eta ulertu dugu normaltzat, baina naturala, ez da. Eta horri buelta emoten jakonien, irabaziko dago asko, bai artiek, bai kulturak, bai danak, azkenien generuek, ez aitu definitzen, egin dasun horretan, ez aitu definitzen. Tokau jatzune da, begi urduinek aukitzien lez. Eta ez dakiz segaitik, konbentzitzen egon bigaren emakumiok, bai geure burue, bai inguruko danak, merezi dugu legotie gauzen lekuen. Nun, desekendu inor, konbentzitzen ibili biharko, ze artiek, no entiende de géneros, niretzako. Nire ustez artea den momentutik espresatzeko, espresatzeko zu barruan dituzun ezin egonak nik utxinez hortako ibiltzen dut, sea musika moduan, poesia moduan, margolan moduan, eta egin batian kritika asko egiten da artearen bidez. Orduan, nik uste dut imposiblea dela zure hainbeste kondizionatu izun gauza batek, generoak, hori ez espresatzea egiten dituzun artelanetan, uste dut hori gezurra litzakela, imposiblea dela. Ze zure ezin egonetatik eta zure frustrazioetatik eta zure zapalkuntzetatik iten dezu artea, orduan nola ez dezu hori adieraziko.